Gaur langileon eskubideak aldarrikatzeko atera gara kalera. Urtetako borrokari esker irabazitako ezin da arriskuan egon ordezkari politikoei ardura eta ikuspegia eskatzen diegu milioika pertsonen ongizatea eta babes soziala haien botoen menpe daudelako. UGT-tik gogora ekarri nahi dugu parlamentuak herritarren zerbitzura egon behar direla, ez direla joko edo gerra politikorako guneak. Aurreko dekretua atzera botatzean, besteak beste, arriskuan geratu ziren pentsioak, bizitzeko gutxieneko sarrera edota garraio publikoa sustatzeko laguntzak. Sindikatuen lana da presioa egitea, erakundeek gure eskubideak berma ditzaten. Horregatik gaude hemen, ez dugulako onartzen pertsona ahulenak eztabaida artifizialen trukerako txanpona izatea. Kaleko presioari esker dagoeneko lortu dugu mahai gainean lege dekretu berri bat egotea. Talde politikoek iragarri dute babestuko dutela, baina baditugu erronka gehiago. Laster helduko da lanaldia murrizteko eztabaida eta horrez gain politika sozialak garatzeko neurri fiskalak eta aurrekontuak behar dira. Horregatik herritarrei dei egiten diegu kalean presioa egiten jarraitzeko eta gure eskubidekin ez dela jolasten aldarrikatzeko.